Dakizuenez, atzo Majorin gas isuri bat izan genuen, igerilekoan erabiltzen den kloro eta azidoak elkarrekin erreakzionatu, eta igerilekua eta kiroldegi osoa ebakuatu eta itxi behar izan genuen. Zorionez ez dago zauriturik, hartatu ziren pertsona guztiak gaur etxean daude, eta instalazioak ere gaur goizeko behatzeterretan iriki ahal izan ditugu, goizeko zortzietan egin dien neurketak onak izan direlako. Hemen izan ezik, hemen igerilekuan, neurketa horiek oraindik bazuten klorotrazak zituzten, eta orain eguardian berriro neurketak burutu dituzte suhiltzaileek, eta osasun sailetik uraren neurketak ere egin dira. Emaitzak onak izan diren arren, gomendatu digute segurtasunagatik eta zurtziaz igerilekua oraindik gaur arratsaldez itxita mantentzea. Beraz, hori izan da erabakia, eta Majori bihar goizeko zazpietan bere osotasunean zabalduko da, baina gaur arratsaldez oraindik igerilekuak eta sauna eremuak itxita jarraituko dute.